gutxira. Gamerauntziak Euskal Bideojoko zaleen elkarteak naiz irratiarentzat egindako irratsaioa. Eroso jarri, hartu agintea eta prestatu abiatzeko. Ongi etorri Gamerauntziaren 5. denboraldiko 35. atalera, danera 153 atalera, iritsi gara, eta hemen gare, Twitch kanalean, astelenean, 5 eta horren ostean hau entzuteko aukera izango duzuen, naiz irratean, FM-tik, asteartetan, 12 aurrera. Gero, badakizue, ohiko plataformetan bilatzeko aukera daukazue, iVoox, Peertube, YouTube, Spotify eta bestelakoekin zuen mugikorrean edo ordenagailuan ikusteko aukera izango duzue. Gamerauntzia, Euskal Bideojoko zaleen komunitatea da, egunean eta ondiagoa, baina batez ere interesgarria eta gustatzen jauna da gaiak jorratzea eta komentatzea. Gamerauntzia.eus webgunean daukazue elkarteari buruzko informazio guztia, eta parte hartzeko taldeetara sarbidea baita. Ni Damian Badina baitia naiz, eta nerekin dare, betiko bezala, Aritzo Resola eta Landerun zu eta upa. Apa, atzaldeon. Apa bai, Damian, arratsaldeon. Atzaldeon bai. Eta gainera ja esan genke atzaldeon, udagiruan hasiga, eta ja eguzkia nagusi, azkenik. Oso tristea da, azkenengo egunetan, aurgoan lankide batekin komentatzen nun da. Lotara jute naizenea, lotarare oraindik ez, baina loelako lehioa izten detenean pertsiana oraindik argia dago kanpoan. Hori dengo ez tristea hori. Osa, ona da, jendeantzat, disfrutatzeko orduan, baina zuretzat goizo bazoz oera tristea da benetan. Bueno. Hori da ordutek osasuntxuak dauzkazu. Bestela dejatun pasako. Ese ondo. Hori dizela da, ja. Gera apuestan dago, ez pizkat erritmo zirkadiak eta hori. Bai, nik uste da, ez. Eguzkiakin sartzeak, baina ona da, egitea. Hori, egunen batean zerbait egingo dabe, ordutegiekin eta ordu aldaketekin, eta orduan gogoratu ez egingo. Aldatzen gareniko gara jau. Hori da. Bueno, eta Lander, hemen udako aurkezpenen kontutxo bat komentatzeko asmoa zeukasun? Bai, besteri barik, izen da. Justo nik uste urtero beti biltzen garela berotut, udako aurkezpenan inguruen. Eta oingo denboraldi zen igual ez dugu horren besta aipatu, baina ja, ez da ezer falta. Eta torren hastien dire, ekainaren 6 hasiko gara udako lehenengo aurkezpenakaz, honi asko geratzen dira baiestatzeko, batzuk hor da biz betiko saltzea dekogu enpresan dizekaz, nortzuk partartuko dabe, nortzuk ez. Baina dakigune da, ekainaren 6 egongo dala Summer Game Fest jaialdize, Geoff Keighley kastarizegaz, injarra hartzen jundan jaialdi bet, geroz eta aurkezpen edo iragarpen handixago ikusten duguz, saio honetan. Gero hostien, betiko lez, igandien, ekainaren 8 kasu honetan, Xboxen aurkezpena egongo da. Barreiro, espero dugu izeti udako saiorik handizenetarikoa, edo handizena, indie jokuekaz, naiz beste 3. enpresan joku handizekaz, ez, betiko moduen. Hostien, justo Xboxek iragarri deu, Outer Worlds 2 aurkezpen berezitxuengo da bela, eta horren hostien, beste danak txikizek zein handizek, PC Gaming Show eta Holson Gaming Show, da beste hainbat, ez, egongo dire urtero lez. Hor, saltzean aipatu bot, eta Nintendo da PlayStation dire ondino apurbete kapuan geratu dizenak. PlayStationek adibiz azken urtiotan maiatz bukaeran indeu bera aurkezpena. Aurten ez dugu zurrumuruik entzun, ez dugu emoten alakorik ingo da benik, orduan ez dakigu ekainen ingo da ben, apurot berandu ikusko dugun, adibilbirko gara. Eta, karo, Nintendo kasue ja oso berezize da, ze aurreko saioan aipatu gendu moduen, Switch PC badatorria, ekainen 5 estreneko da. Eta orduen ez dakigu horregi lotute, zozer berez izango da ben, beste Nintendo Direct bereziren bat, ez da benez erringo, betiko lez Nintendok egun pare bat harina iragarriko deu seguruenik, osak esain egon birko gara. Baina... Datoren astean. Ja, entzuten dagoenak hau FM-etik, 2 egun barru. Hori da. Ez da begitzi, adibileko gara, da egongo dire dana, ariek eta jenti da oso berotut, Hortara nindoian pixkat. Ez tozi gazten azkenengo 5 temporadak kontutan izaten baldin baditugu gauzak asko azera daudela, esaten dut, esatu zu, Summer Game Fest, udako
Eta aurkezpenak die, ia betero. Denbora guztian, Bai, eta nik uste dudakoak ere garrantzia galdu dula, ez? Leno eirua izatea utzi zuenetik ere, bere garrantziat izaten jarraitzen zuen, baina orain ematen du, enpresena jautela difuminatzea pixkat urtean zehar anuntzioak. Beti sorpresan batean da garai hauetan, baina ez da garai batean. Beti gabonak. Hoi da. Ja. Egize da, hori, udakoak igualen jarra galdu da bela, eta gehiago dauzela urtien zier, zuke epatu ez nuen ez Damian, hilabetero duko gule baten bat, baina askotan oso txikizek izaten dizela, bai. Kendute Nintendonak Switch birako berotzen egon dizela, eta nahiko potentik izan dizela, orokorrien nahiko itxizten dozku, ez? Honek Sonyin State of Play edo beste dozinek, ez? Orokorrien ez diki horren beste horren maia. Eta ojo, Eta ojo, ikasi dabe abuztuan argitaratziak ez daukala arazorik. Asko saldu leikela eta ondo funtzionatu leikela, orduan, bueno. Bai. Horre badagola. Igual, amaitzeko komentatu Lander, entzuleak egon daitezela atento gure zare sozialetara, ze segurazki konferentzia hauetakon batzuk zuzenean emango ditugu, hemen Twitcheko gure kanaletik, eta, bueno, hori. Oraindik ez dazkigu zein emango ditugun, ze ikusi behar da ordutegiak eta gure disponibilitatea, baina nik uste Xboxena bentsat preste iteko. Data gerturatzen doian einean igual egutegitxo bat edo, ez? Hori, hengo dugu agendi betiko lez gamerantzian, gure webgunien, eta apertotik bai patuko dugu, irratzaio bete bai, ia zentzu daki dugu zen irratzaio hartien zentzu bai estatzen dizen, baina bai, nik uste dut Xboxena bai jarraitzuko dugu lez zuzenian, bestiek ikusko dira, ze urtero lez joku oso interesgarri dauz, baina aurkezpen asko oso soluzia dira. Oso luzea izate. Ordutegi eskasetan egon aldire, orduen pentsiko dugu ia zerrin, baina bueno. Zuok jarraitu betiko lez, gure irratzaioa zein gamerontxe.euseko albiztiek, eta tengo dugu zuzer. Aurrera. Albiztia sartze ditugu? Bota. Albiztia! Atal honetan, bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu. Bueno, Warhammer 40.000 bezala, ez? Laburtzen duguna, frankiziaren festa antolatu dau Games Workshop taldeak. Eta, bueno, hau gogoratu ez dala bakarrik bideojoko enpresa bat, baina bideojoketan izugarri sartuta gondana urte guzti hauetan. Skulls Showcase bideojoken aurkezpenean Warhammer 40.000 Space Marine, Mastercraft Edition eta Dawn of War Definitive Edition birmasterizazioak ezagutu ditugu. Lehenengoa, Space Marine Mastercraft Edition hau, azkenean da, Space Marine dakizuan bezala Warhammer 40.000 bideojokoen artean da gehiago 3. pertsonan jolasten da nolako borroka joku bat, ez? Nahiko pasillerua, okerez baldin banago. Nik uste dut badaukatela. Bai, esan? Hori, eguna esaten Gears of Warren klon badala. Hori da, bai. Bai, eta, bueno, nahiko joku zaila hasiera batean, gero egia da, bueno, gustatze jakona eta tope biltzen dana, ikusi izan dugu irrekibe bai hau streameatzen, eta bueno, kontua izango esan, ja urtetxo batzu dauzkan joku hau, 3. pertsonazko akzioko joku hau, lauka bereizmenean, modeloen naiz eta testuren hobekuntzekin, eta kontrol eskema zein interface eraberritu batekin estrenatuko dala, besteak beste. Orduan, bueno, aukera politia, sekula jokatu ez dugun ontzat. Egia da, nik Gears of War bestotela asko jolaztu, egia da ikusi egin dutela gehiago. Eta ez dakize puntutaraino lorea eta sartzen da. Gogoratu bai, Warhammer 40.000, dala zientzia fikziozko Warhammerren atala, eta kristonen lorea daukala. Liburu pila bat die, atzeti dauka sekulako estetika eta historia pila bat, eta baita zela san Secret Level izeneko seria egon zana Amazon Primen bere kapitulua zeukan, oso potentia gainera. Orduan, beste badator, beste animazinozko telesale badator, Astartes, berez, hori da, sale batek sortunikoa YouTubeen, eta hortik Secret Levelera eruntzien, eta oin bere telesail propioa ekoizten dabe, dantzadan ez, orduen norre betxurona, komiki piloa dekoz, bueno, bai. Ahora, Astartesena, ni Warhammer ez detela ezerre kontrolatzen unibertso hori, eta gustatu hori inoizena emunarakarri. Astartesen bideo hori YouTubeen ikusi nun, eta bastante espektakularra irutu zitzean. Hortaz, igual planteatuko serie hori Lander esan dezuna ikustea. Gero igual etzei gustatuko, baina... Bai, nik uste dut unibertso honetan sartzeko nahiko aproposa dala. Nik uste dut erakargarri izango dala,
Oine, bai, ni justo fantasiko rol partida bate jolastera goia, bala barne txaia, edo barne arerioa esaten da batzuk, Enemy Within, eta hori be, bueno, pixkate errin egiten dutzana, azkenean da mundu hau, baina izan bezen fantasian, etorkizunean, eta hori, asko sentatzen da, atzetik beti dauka lore oso zaindu bat, eta horren beti ematen datza jokoari gorputz asko. Eta hone be gainera gaur estetikoki be nahiko salvajeak izaten dira, baina nahiko txukunak era berean. Eta gero komentatu behar da baita, Warhammer 40.000 Space Marine 2 jokua badagola, jarraipen badagola, eta modalitate berri bat irtengo dela ekainaren 26an, setio estilora, Siege joku mota. Siege joku mota hau nola izango zen, segaitik, karo, da Gears of Warren joku estilo bat, eta setio mota izango zen multijokalarien dako, adibidez. Hori da, berez Space Marine bigarrena kooperatiboan nahiko ardaztute dau, gero multijokalari bestelako modalitate batzu bedekoz, baina azkenien 3 pertsonako taldiekaz jolastu zeinke kanpaina osoan, eta setio modalide honegaz, hori apurbete hor da, modalide horretara erungure dabe, samaldak aguantetan, bizirauten, eta hori zebera beste bi jokalaregaz, uste dute, okerrezpana bien moldatuko bien olantxe jolasteko. Nahiko arrakastatxue, bigarrena, lehenengoa bai izan bai arrakastatxue, baina ikustu bigarrena gazia gehiago erakarri da bela ofizialki lore horretara, epatzen duzun lore horretara, protagonistie oinartien aparte gotezan, esan historizoan existitzen, bertan sartu dabe, eta bar, orduen, eta garrera oin hirugarrena garatzen dabe, oin aste batzuk ezagutu genduen, olako irudi nahiko kutre baten bidez. Orduen hau da justo Warhammerren unibertsoko bideojokuen artien, segurunik arrakastatxuna, gero untxaipatuko dugune hor dago, baina Space Marinek igual jente gehizien erakarri dugu, segurunik. Bai, karo, ontxe komentatuko dugu, Dawn of War saga mitikoa, estrategia joku klasiko bat da, askorentzat, ja urtiak eukiko ditu, 20 urte gutxien ez baduzkan, ikustu dut. Eta, behin betiko edizioan antzeko hobekuntzekin iritsiko da, azkenean gogoratu Dawn of War ziela, 5-6 joku ziren. Eta gero, bakoitzak egitze zituan, fakzio desberdinak eta hola, eta azkenean egite joku bakarra, zuzin dira zen instalatzen, bata bestean gainean, eta baitza ebokatzen zegoen pixkat figuriten roi hori, azkenean... Hori gizu da Total Warrena, ez da? Esango dugu. Baita, baina Dawn of War hola esan, Bai, esan, ez dakile lengua esela esan, bai, Dawn of War, gero Soulstorm, eta joate zinean instalatzen, eta sartzen ziren fakzio, eskenik hori Dawn of War bastante jolasten eban, bere garaian. Eta baita zukan figuritak, zugite zinean, figurita baino gehiago, koloria fakzioanak zuken abakitze zinean nola izan, eta dana, eta gero jaite zinean misioak jokatu. Zuk aukeratze zinean fakzio bat elfoak, ero Space Marine, ero nahi duzuna, eta hortik jolazte zinean. Entzat, ni gogoratzen dutena hola da, eta gainera gero joaten baldin basa Steamera, ni bedaukat, daukat Dawn of War, Winter Assault, Soulstorm, Dark Crusade, eta, ez dakit, baten baldagatzen duten, gero atarazen behar Dawn of War bigarrena, zegoela, baina oso onak die olako jokuak egiteko, bai Total War eta bai Dawn of War. Azkenean, Total War izango zen ejerzitoekin jolastia, ejerzito handiekin, azkenean Total War klasikoen estilora, eta Dawn of War gehiago izango zen patrulla txikiak erabilita, askoz taktikoagoa, baina, sistema antzekoakin, Warcraft 3 baten oinarriak hartuta, gutxi gora bera. Eta, niretzate oso joku txukunak, kanpaina oso politak eta merezi daben jokuak. Eta, hau etortzen da baita, laukako bereizmenean, hobetetako testurak, eta, ikusi, 2004ko jokua ipingi dozuzuke lande, hori, 21 urte ja. Eta, kara, arkiztapena, itzalako beto, ezin hobeto, ondo guztoko agaten jakitzea, daukogun ontzat jokua, badagon, zerbait. Ez dut uste ipatu da benik. Ez dut uste ipatu da benik. Igual tiroia dauka, daukogunan artean tiroia dauka, eta pentsatuko da berri salduko da bela, ikusiko dugu. Niko ingiztaukat astirik, baina bestela igual, gratis emanezkero igual probatuko neuke. Eta baita esan behar da, salentzako moden euskarri bat agindu da bela relikekoek, eta, ez da gaizki, hori, ez dakit nik ze puntutaraino, Warhammerren frankiziek modak onartu dituen, beste batzuk beti egin izan den bezala.
Ikusto kasu honetan Dawn of Warrek baietz, azkenin hori da mantenduko da bena berez. Bier masterizazio honetan modo originalatan jokatzeko aukera hori, edo horrek Claro, baina esatot, saleen modak, ze puntutaraino bultzatu egin dituen erak, ez? Ez, hori esaten edot. Hori momentu honetan bai ikusten da, eta hori postekoa dala esaten da. Eta gero ordenagaioetan irtengo dala urten, ez da, hori. Eta, festa honen barruan, Games Workshop festa honen barruan, bideojoko guztiz berri batzuk be aurkeztu die, eta handiena, zalantza barik, Aulkat estudioaren Warhammer 40.000 Dark Heresy, bai? Herejia beltza ero, daukagu. CRPG aventura bat, da. Bueno, CRPG ez dakit zuk zeri deitze jatzun, bai dauka komponente batzuk ez, oso espezifikoak. Bueno, ez dakit zeri gogora azten dutzu ez. Baldur's Gate bada, didez, nitzako da CRPG bat, zentsu handi baten. Neri be Pathfinder, biak eta Baldur's Gate bera, Larianen Divinity Original Sins, roi hori ez, emoten dago. Azkenean, bueno, hau benetako rol joko bat era gerturatzen dana ez, CS-erena da, izen honetan. Gogoratzen. Hori bilatu eta ni joako naiz komentatzen. Ze, bai, egia da, azkenean rol joko oso potentia, la Baldur's Gate 3 izan lehike rol joko lortuenetariko bat, bentsat, hartzen badago eje zentral bezala D eta D, ez? Computer izango izan, azkenin CRPG, jokatzen dozu RPG bat, hor nagaien bai. Vale, ba hori ez, esan du, Baldur's Gate 3 izango izan hola maiko rol jokutara gehien gerturatzen da jokuetariko bat, zalantza barik, eta, bueno, saiatu die antzeko zerbait egiten. Txandakako borrokak azkenean, ez? Iniziatiba bota eta tokatzen jakonean bakoitzari bere mobidak, izketaldiak tramak asko erabiltzen da belako, eta, bueno, PlayStation 5, Xbox Series eta PC-erako. Osea, que oso ondo. Neri olako gauza sartzen malden badie, beti posik. Orduan, ongi etorri izango da. Eta gero, talde berberak 2023an antzeko zerbait egin zebela, ezta? Dala Rock Trader izeneko joku bat, eta valorazio oso onak eskuratu hemen zituen. Nik aurra darretik kanpo neukan, orduan hemen be pare bat gauza apuntatzen dituz, Landerren ikerketari eskerrik asko. Bai, niko ezagun izan hori, oin urte pare bat, orduan, genero hori guztezkero, eta Warhammer guztezkero, aukera politxe. Bai, gero be, gertatzen da pilatu itxe jatela, ez da, euskatu Disco Elysium jokatzeko, eta beste pila bat, orduan. Bai, segan laburrek izete, da, bai. Ez, dedikatzeko. Azkenean, bueno, gero, ez da, bai, ez komentatuko dutzuet, lagun batekin egon itzan, eta honek, dauka denbora, baina ez daukarenetan egon naiz, eta kleroskurren inguruan, ez, aritzeke analizia egin zeban, joan zen hastian, komentatu behar da, begira ikustean edo zuenak ez padozu ikusi, eta, bueno, analizi, bueno, komentatzen jokuarien inguruan, eta esan zeban, berak ez zebala jolastu, ikusin zebala jokua. Hartu zebala YouTubeko partida bat, eta ikusi zebala, gainera hasi zala borrokak ikusten, baina ja bukaeran joan zala bakarrik ikustera estenak eta pixkate bidaia, eta esaten dau, asko guztau jakola, eta igual egunen batean jokatuko da bela, baina horrekin nahikoa zeukala, eta pixkat laburtza aldera, ez, denbora, ja gare plan horretan. Baina ez dakit, ezkenean... Ez da horren luzia izen, ez? Kompareta alako monstruak esango dugu. Zango dugu, historia nagusia hogeta ostortutan pasatu ezak ez. Progatxik. Osea, hogeta ostia, ez da lau osortzi ordukoa, baino... Ez, baina esaten dut be, ze puntutaraino, ez? Esaten dut, ez da nahi egotea pin-pan, etxegin kontua, nahi dutena da ikustia historia hau. Bai, bat ipat... Eta bideojokoa ja... Niretza bezala, osea, niretzate generoatzen guztokoa, eta historia zen garrantzitzu. Eta artea, eta beste guztia, baina bat historia. Hortaz. Bai, baina kuriosu da bai, igual kontsumitzeko modua, ez? Eta bideojokoa da bizten hartzen espazio hori. Ikusentzunezkotan, ze potentia dan, ez? Jendeak dedikatzeko bideojoko bat ikustera bakarrik, askotan eukido gameplay eta hori, baina ja, berak jolastuko baleu, esela ia, baina zentratuta nahi zeban gauzetan. Hori ez da existitzen, baina nitxo bat igual ingo zenuke, YouTubeen kanal bat, soik jolasaren historia animazioak kontatzen dituzunak. Gauza guztia beste... Hori bakarrik ipinita, ez? Eta borrokak moztuta. Zure launa bezalako publikoak izango zenuke.
obviamente. Estenatan, bai, azu ikusi historia orokorra, baina jokarretzen galdute, ez bakarrik jokarretasuna, esan gut, bertan be historiko gauza kontetan dire, lore pila altxo saldu, orduen. Gauza galduko zuz bai ala bai, esan nahi dut. Hori beti. Bai. Baina nitxo haukiko luke, jendea, Lander. Seguru. Gero eta gehiago, ez? Gauza asko dare. Bueno, esan duguna, beste joku bat, agertzen da, Warhammer 40.000 Boltgun B. Boltgun, hau ikusteko aukera baldin badukazue, segituan etorriko jatze tituloa burura, Doom klasikoa. Batez be klasikoa, pixelatutako odol isurketak, die guztiz Doom. Gero egia da paisajeak eta inguruak eta hori dana oso polita diela, ondo eginda darela, futuristak eta hor bai pixka diferentziatzen da, azkenean Doomek zeukan teknologia zeukan eta iristezan punturaino. Hori oso ondo zainduta, baina sensazio hori Doomarena emoten dau. Eta, 40.000, 40K unibertsuak girotuta, arma pilo batekin tiroak eta hori, pixelatutako odol pila bat. PC, PlayStation 5 eta Xbox Series gaiutan datora urten. Nere ustez, igual, animatzen nahi zera, atrebitzen nahi zatera Lander hau honek berotuko zotzala pixkan muturra. Jo, aurrekoan jolasteko aukitaz, baina esaten da nahiko repikakorra dala. Eta, kasualidad, egin da bena da, aurkezpen honegaz bai, kaleratu aurrekoa, baina teklatu gaz jokatzeko aukeriagaz, ez dakit zagutzen zuen The Typing of the Death eta alako jokuek. Bai. Hori, Shooter on Rails betikoak ez, apurbet gehiatzen dutxunak, baina zuk tiroen biherrien teklatu gaz idazten duzu, agertzen izen hitzek eta alakoak, txarrak hiltzeko. Bain da belako berzino bat, baina Boltgun originalagaz, eta oparitu indabe. Orduen, holan jokatzeko ba nahiko entretenigarrezea, simpletxe da bai, baina bueno. Eta hori bai guztiate, gero joku normala igual bai zelek errepikakorra hau bada, baina nahiko errez hartxo esuneko atsegin, esango dugu. Steamen dago, ez da hori? Hori da, bai. Bai, eta berai dago gratis, ez? Warhammer 40.000 Gladius Relics of War, baita dela estrategiako joku bat. Bai, hori da, hori zebe aparitu dabe, da gero besteren bat beko jerako, enaz gogoratzen ez izan izena, baina gondire aparitzen. Beitu, aprobetzaten behar, oin edala Warhammer 40.000 aroa, eta ikusten dugu bezala, eskaintzeko askorekin. Jo, esaletu entzat gustora hongo dia, lau joko batera. Bai, eta hori... Eta lau genero diferente, gauzako paritzeko, Así que... Bueno, hori dira epatu dugu zena, baina gero espantzinoak eduki garrese beste joku entzat, oza, gauza pila egon dire. Izan Warhammerren, eta hau bakarrik Warhammer 40 inguruen, klaro. Ose, gero normalak be, badeko zen beste emat bideo joku, da beste emat kontu. Orduan astakeri beda, bideo joku, unibertso honek, zelako da pena auki dauen bideo jokuen arloan, eta holan jarraitxiko denpora pilo baten ustonik. Onja filmitara... Bai, galdu dugu Lander, baina esaten zuen bezala Games Workshopen jokoen edapena izan da brutala. Ni lehen enbien programazio aurretik honei komentatzen, justo ez, aritzuei komentatzen enbien, Steamen tonto euskan joko guztiak, eta egia da, batzuk eta hartu izan ditutela, hori Dawn of War eta asko jolasten nolak, ordan dokat Dawn of Warreko lau, Dawn of War biko, 3, eta Dawn of War 3. Hori, Eternal Crusade, Gladius, Mechanicus, honek duan ematen den batzu, baina Space Marine beba daukat, gero Vermintide bat eta bia bebai, gogoratu darela. Eta, ezkenian zaintzen dabe pilo bat, ez? Zaintzen dabe bai liburuen kontua, mai jokuena, estrategiako gerra jokua esango duguna, gainera dauzke, alde batetik fantasia, alde batetik 40K, ikusten da jokuetarako, ordenagaiurako eta 40K hobeto funtzionatzen dutela, nik igual pistolen kontua eta behizan ikela, ez? Bai, zarazkea. Pero igual estetika be bai. Zean, ordenagaiurako jolasetatik aparte, gehiago hobeto ze funtzionatzen du. 40K edo beste, nik 40K zango nuke baita ere, ez? Rol jokuetan da. Rol jokuan ez, rol jokuan fantasi guztu bakarrik dagoela esango nuke. Eta gero, zuk esatezuna, gerra jokutan, danetik ikusi dut. Egia esan, tokau jat parian biak. Igual, liburutan bai, destakatzen dau 40K. Igual gutxiago daulako bai, ez? Fantasi, igual satelotago da nitxo bat izan lehike. Baina hori, esatutzute, rol jokua, berez fantasi laugarren edizioa dago oso fuerte,
eta gero mai jokoetan biak ikusi izan ditut, eta liburutan gehiago entzun izan dut 40 buruz. Baina, bueno, dauke, kiston diversifikazioa dauke, oso ondo funtzionatzen dut egiten den guztia, así que, bueno, ondo egiten da bizten seinale. A ver. Bai. Bueno, loturik, tal, Damianek asko azkena esan du bezala, gauzak ondo egiten nahi dianakin, ematen du Xboxei ondo ateratzen nahi zaiola jokoak PlayStationera ematea. Kaso honetan ez da Xboxena bera jolasa, baina bai Xboxeko esklusibo izan da. Ze, jakin duguna da azken egunetan, Senua saga Hellblade 2 PlayStation 5 iritsiko dela. Gainera, iristen den bertzioa izango da Enhanced Edition, hau da, bertzio mejoratu bat. Eta hau da, hontan bertan estrenatuko dela jakin dugu. Berritasuna sartuko dituztenak ez dituzte aipatu, baina imaginatzen dugu izango dela grafikoki igual, zaila da grafikoki mejoratzen zegoen dela gutxi aterako jolasa da, baina igual zerbait egukuntzat izan dezake. Beta ere, PlayStationean mandoak ere DualSenseak ezaugarri haptikoak eta dauzka, haien horrekin jokatu zakete, nola jolas bat den asko pertsonaiaren pertzepzioa eta daukan arazoakin sortzen dituna, hortik igual esperientzia berria sortu ditzazkete. Baina baita ere edukiren bat agian ere gehitu dezakete jolazia, beraz momentu zehaztu gabe geratu da eta jungo gea ikusten eta informatzen ere. Konbatatu behar dugu, Hellblade Senua originala, hau bigarren bertsio da, baina lehenengoa PlayStation lauan eta PC-an ikusi genula, jatorriz, eta gero eraman zela Xbox One-era. Aldiz, oraingo bigarren edizioan, buelta alderantzizko izango da, lehenengo PC eta Xbox, eta era PlayStation-era. Ninja Theory, Senua sagaren garatzaileak, Xbox Game Studiosen taldearen barnera egotera pasatzen, 2018an, ni leheno esan detet zegoela barruan, baina bai, pentsatzen kanpoan zegoela, Eta bueno. Nik uste dut ezala izen oso erosketa sonatu, opare talderatute beste alkogaz, baina bai, berez Xbox Game Studiosen barruen kokatzen dire honek. Bale, hori enitzan gogoratzen egia esan. Zeurazki aipatuko denun, gaina irratsaioa. Baina, bueno. Eta, bueno, esan deten bezala, ez? Azken aldian irratsaio, kasi, esan nuke ez irratsaio ero, baina bi irratsaio tibein ekartzen dugu Xboxeko jolas bat PlayStationen aterako dana. Eta ja, honekin, biltzen ditugu esklusiboak jundiganak, Forza Horizon 5, bastante ondo dana funtzionatzen, aurrekoan aipatu bezala, Sea of Thieves, Hi-Fi Rush, Pentiment, Grounded, Age of Empires 2, Age of Mythology, eta ero gainera, Gears of War Reloaded ere ikusiko dugu, beraz. Jolas pila bat Xboxeko beti esklusiboa eta mitikoa diana PlayStationen, beti izatetena. Gu posten geaz, erabiltzaile pila batek, jolastu ezin zituzten batzut disfrutatzeko aukera izango dute, eta nik uste bideojokoen erabiltzaileon mundu honek beti irabazten dula ona. Eta Hellblade 2aren lehen urte hurrena egin dute, zela da urte bete atera zala, eta bueno, irarri utenez, hori, Enhanced Edition honek ez diala berrikuntzak aipatu ditugu, ikarreko dituztela, baina ez diala berrikuntza hauek soilik izango zerantzat. PlayStation 5ko erabiltzaintzat, baizik eta bai Xbox eta bai PC-ko erabiltzaiek ere berrikuntza hauek aktualizazio bezala jasoko dituztela. Beraz, albiste ona, galdetzen nahi nizuna Lander, jolasak ondo funtzionatu du, ze atera aurretik kritika eta ondo entzuten itun, baina gero oso isilpean geratuan jolas bat irutze zait izan dela, ez? Bai, nik uste dut balorazioak ez txarrak, baina beste aurreko joku baino eskas hauek jaso dauzela bigarren honek. Eta aparte, harreri zer nolakoa izan dan, kasu honetan Xboxen gainerako joku kaspatzen da moduen, Game Passak asko nahazten dugu hori, ez dakizu benetan, ez? Zenbat saldu dan, zenbate jokatu da ben bertatik. Orduen, nik uste dut ez da zela lortu, gure bi esan emaitza horrek, baina nek esango bez joku txarra danik, ez dakitzu. Probetako dekoton dino, eta lehengoa ziniban, baina neban bukatu, da uste daten rolloa, baina bigarren honek nagitxu gehiago bai emotu doztela esan behar dut. Landerren berdin. Dana berdin. Orduen ia, bentsete PlayStationa ekarritxe, igual beste bizi berritxe badeko, edo beste aukera bat emote dutzi, egiz esan.
Eta gero suposatzen dut etorkizunin, beti aipatzen dugune, Switch birako igual ikusko dugule. Bai, azken izan da joku bet urte pilo bat ez egon dela garapenien, arazo asko eukideuz, eta moten dugu ez dela urten, espero bien besteko ondo. Eta ero baita ere, lehenengoak nik uste mundu guztia harrapatu zula sorpresaz, espero zena baino jolaso goea atera zala, eta ez da erraza izaten jolasak maila bera mantentzea, hobetzea ja zaila da, eta mantentzeare zaila izaten da askotan, hortaz, hori gertatu lehizke. Bai. Beste joku bet PlayStationerako, eta oin bertoko etxeko jokuetara paseko gara, ze Euskal Herriko bi bideojokugaz bukatuko dugu aztenetako albiste handizekaz. Alde batetik, Main Loop Studios veteranoak Submerge P The Hype maiatz bukaeran estreinetuko dabela iragarri deu, eta antzeko gunetan helduko da, bestalde Digipengoan Numbra interesgarri ze. Submerged biri dagokizonez, maiatzaren 29 zen estreneko da, oso gitzi falta, egun gitzi batzuk joku hau ikusteko, erratzaia entzute zabizenok erosteko preste gongo zari, bentset. Eta plataforma nagusi guztizetarako ikuske dugu, hau da, PlayStation kontsolatan, Xbox kontsolatan, Switchien eta PC ordenagailuetan, estreneko da Main Loopeko bilbotarran bideojoku berri hau. Beste joku batzuekin indaben moduen, udalerri bereko Relebo Studiosogaz batu dire, bai joku garatzeko eta bai gero honek Relebok argitaletxe lanak eitzeko. Orduen, Submergeden, 2004 hasieran aurkeztutako bideojoku dela esan behar da, eurreko Submerged originalan jarraipen zuzena, eta antzeko proposamena ekarriko dozku. Survival horror edo belturrezko bideojoku da, baina kasu honetan, itxaspeko arriskuei eta monstruei aurre egingo dezagu, lehen pertsonako belturrezko abentura honetan. Orduen, marrazoak izango dire protagonista gehizen bat, baina bestelako izaki batzuk topeko dugu soingo honetan, halako zombi moduko batzuk ikusileik ez trailerratan, aldi berien gure inventarizia kudeatzen, puzzle gainditzen, mapa labirintikotik zehar nabigatzen gabizela. Orokorren egizitzen oso txuruna dekola esan behar da, grafikoki da nahiko potentien boten dugu, horren talde txikizek enge egoteko egizizan. Eta aurrekoa nahiko txukun esan, orduen jau hobetu daben, apurduek izan txukuntzeko aukeri euki daben. Eta esan dugu moduen, maiatzaren 29 arte, ostegun honetan jasoko dugu. Goratzen dit estetika azpixka soma jolasa. Bai. Urazpiko, zerbait gezki jundan, kaotiko eraikin horiek, eta eroaino kanpora atera ezula. Kurioso. Bai. Nik uste euren inspirazio iturri nagusi izan da, segurunik. Soma da amnesia dalakoak, azken finen, lehen pertsonako bideojoku horrek eukidaben arrakastie, eta horren ostien, estudizo txiki asko anime irantzeko oso zerraitzera. Baina berez komentu dugune, oso testu inguru edo ambientazio ez, kirotxe berezize, eta ganera marrazoan kontu horregaz, ez dakiz lehunduk etorton galtxun, seguru nau, bai beldurrizko jokuen salientzat, bai eduki sortzaientzat eta youtuberrantzat, oso joku interesgarri zeleikela. Eta bestalde, Digipeneko ikasliek, nahiko joku berezize garatzen dabiz, bai beldurrezko generora hurbiltzen da, baina beste modu batera. Numbra, maiatzaren 30 kaleratuko deu Digipen Europe Bilbo ikastetxiek, hau da, kasuetan bariko honetan, ostira honetan. Eta izakin misterio etxuz betetako mundu ilunera eramango dozkun, abentura hau euskeraz estreneko da, Digipengo beste ikaslien jokuen moduen. Kasu honetan, zentroko laugarren mailako ikasliek aurten sortu daben bideojokutako bat da, 13 izeneko taldi osatu dabe, gogoratu da egun Digipen barruen, esperientzi guztizez, garatzaileen edo enpresan esperientzi guztize bizitzeko, hauren talde txuek edo garatzaile taldiek sortzen da bezala. Kasu honetan 13 bost programatzaileek eta 7 artistek osatzen dabe, orduan hor nahiko lantalde politxe uki dabe. Eta ez topeko dugu Numbran, batez be puzzliek eta esplorazioa, Limbo edo Inside bezalako klasikotan oinarritzen dela moten deu, olako 2.5D ikuspegizegaz, alako erronkak eta erronkari da aurrein berko dutxagu, beldurrezko testu inguru edo girotxe horregaz. Zehazki justo aipatzen dabe garatzaileek Limboan harrapatute geratu dan Luz izeneko neski egilatu ibirko dugule. Eta apuruet realitatien eta metzen arteko munduen kokatzen dela, amez gaiztuatetik ies egiten ibili ibirko garela, euren 13 taldien
Instagram taldien egon dire, Instagram kontuen, egon dire apur bete erakusten euren kontzeptak, euren artelanak eta orokorren oso itxura politxideko esan behar da, batez be, kontuen hartunde. Ikasle talde batek garatu da bela, doan estreniko dala estimen, eta ganera esan dugune, euskeraz. Osak, bai probebierreko jokuetako bat izango da numbra hau. Bai, proiektua ikasleik egitekotan, egindakoa izateko oso ondo dago grafikoki eta detaile aldetik, harria daz. Beti aipatzen izan dugu beste saio batzutan, urtero gehiago harritzen gaituztela, ze beti egiten duztelako jolasak, denbora berdina daukat eta baina kalitate gehiagoekin ateratzen. Eta desde logo hau jolasa iraupena ikusi beharko da, ze proiektua hau izaten da ohikoa da naiz bezala, ikasketa mailako proiektua bezala. Ikusi beharko da luzapena, baina kalitate aldetik bisualki ikusten dana, pertsibitzen dana eta bezala, jolas oso bat izan ahalko litzateke, nik uste. Bai, gero suposatzen dugu oso motxa oso laburra izango dela, orokorrien, segurenik ordu bete baino gitxi hauen gainditzeko modukoa, baina hori, barero, doakoa da, aukera politzea probetako da ikusteko, zerretxeko gai ditzen, zerrik esten daben, digipen ikastetxean, eta proba bat emoteko, hori zelantzari barik. Guztizadaz. Bueno, Lader, analizi nik aurrekoan estensoa ingo nuen, eta zuk ere ala dakarkizu, eta baina jolas potente batena, así que pasatzen gara analizira. Analizira goaz, bai. Laburtxu bat joko guzor, baina beste baterako txiko dugu. Bai, gainera, bakizu, atzerapenak eta gauza. Segi. Analizia! Gaur aukeratutako bideojokoaren tartea. The Last of Us telesaien bigarren denboraldize. Gaur bertan bukatu dala aprobetxeta, apirilen pezien estren esan The Last of Us Part 2 Remastered jokue ekarrena izen dut. Neuk be kaso honetan bideojokua atxo bertan bukatu neban, izan oso arrapeta bukizte, denbora pilo jokatzen, dana osorik esploretan. Eta, badakitze oindik telesaiaren historizoa jarraitzen zabiltzaten nok asko sariela, eta bideojokue jatorriz 2008 estrene basan ebe, spoilerrak zainduko dodaz, analizi honetan, osake, egon lasai horregaitzik, ze badakigu oso joku potenti dela, gizon jarraipena deko telesaiek, eta inok ez da bela gure inungo usteka berik. Ze, aipatu behar da, bigarren lehengo jokue eta lehengo denboraldize parekatute doaz, izto dize, itxo gara bera antzekoa da, baina telesaien bigarren denboraldi honetan indabena da, bigarren jokue satitxu. Okerspana bilen, 3 denboralditzen zatitzuko dabe bigarren jokue, osake ondinoko asko falteko da hemen kontetan dan historize, HBO telesail honetan ikusi arte. Aspaldianik jokatu gurien nabilen titulu edau, hainbat arrazoen gaitzik, Naughty Dog nire ustez airukoitz taldien artien, honenan artien kokatzen dala usteot, eta, PC-era euren Uncharted 4, zein The Last of Us Part 1, berregiti heldu zirenien, sendipin hori ondino gehiago areagotu zen, oso talde berezizea la usteot, euren marki, euren egietza hori asko zaintzen da bela, eta ez dala pasatzen asko, banera, haulako airukoitz talde handizen artien, nire ustez. Orduen, klaro, honegaz batera da, telesaien bigarren denboraldize be, antzeran estrenezala, PC-ko jokuegaz batera estrenezala kotuten hartunde, nahiko beratute bilinaz, The Last of Us bilonegaz. Eta, apurubete premisian sartunde, bideojokuen premisian, nera bezaroa izten, alde batera izten, eta alduarora sartzen da bilen, Eli izango da gure protagonistio ingoan. Beste, aipatu barik itxiko dugun beste kontutxu bateraz batera. Orduen Joel originalien zala protagonistie Last of Usen arpeizetako bat, ingo honetan apurru eta alboratu ingo dugu, Eligaz batera jokatzen dibiltzeko, Eli heldu hau bat, nagusi zaue, eta lehenko joko protagonistia eitzeko, gai eitzeko esan gauzabarrinek eitzeko gai dana, ganera. Orokorrien, lehenko bideojokuen oinarri berbera jarraitzen dugu bigarren atal honek, hortaz, 3. pertsonako ikuspegi zen jokatzen dan, akzio, isil gordekako, beldurrezko eta esploraziozko titulo nahiko lineala dala esan lehik, haudeko gule esku hartien. Orduan, zerra gehiago bat ikusko dugune, beldurre, akzioa, tiroak eta gidoi oso potente eta gogor bat. Eta horren barruen, jokagarritasun zikloa nahiko simpli eta errepikakorra dela esan lehike. Gehizen bat, askotariko koalekuek zeharkatuko duguz, gidoiek agintzen dozkun lekuetara heltzeko.
estogueko mundu ireki zabal bat, eskara bilko gure aldetik pentsetan ia nora junbirgaren, nora ez eta bar, jokuen nahiko lineala da, denpora guztiz eta bizku esaten zerrein, asko apurbete tardezkero, edo bueltak abilezkero, ja, agertu itxi asko zuharrak, edo gugazta bilen beste adizkirin batek nondi joan azaltzen dozku, da, erazten dozku. Orden gaizen bat, bidien baliabideek biltzen ibilko gara, armak izan leikez, edo munizioa, armako betzeko tresnerize, abilizentzako liburuzkak edo pilula batzuk, eta gero, baliabide simplinak, adibidez, alkola, itxasgarrizek, xaflak, potoak, trapuek, azukrie, artizautza lan batzuk etxeko, objektuek eta baliabideek sortzeko. Horregaz batera, munduen inguruko informazioa askantzen dozkuen oharrak hartuko dugu, apuruet lore horreri sakontasun emoteko. Sekretu txikizek topeko dugu, puzzle edo altxor desberdinek topetako, eta horretaz gain, gurekin batera da bizen lagun horrekaz hitze-hitzen eta apuruet mundu horreri bueltatxu bete moten ibilko gara. Inoz aipatu dugu, eta uste batez bezuk Damian, lehenengo jokue apurruet errepikakorra edo, simple txue enjatxule, txule horren beste arrape. Neri zaien jalten, manduakin. Baina, bai, ez da, kristonetako gidoia dauka, zer oso sartuta, eta alako batian hasi bideza, ostra, adreio bat hartu, egizen despista, gero. Eta horrek pixka, igual atzera gotaz, ez da, kasu honetan nire ustez, bada, narratiba importantiagoa, ez daki jostagarritasunean ze puntutaraino jendeak gozatzen da ben. Hainbeste, uste bingen ebe berdinak komentatu izan da bela, keimena untxiko beste kide batek. Osea, nire ustez jokoak dauka kristonetako gidoia, eta jokoa bera jolasa, igual ez da izan behar hain zentrala, kasu honetan. Ez que, niri bentza frena hoitzen zoztan, igual nire gero txarren itzalako manduakin eta hori, baina, bai, frenatzen joan asko. Agian eno esan dugun bezala, ze horietako bat, ez? Jolas horietako historia ikusteko, jolas hau, jolasteko hona da. Niza honez irurotatik gutxena ebilidana, hasi nintzen ibiltzen lehenengo bat, ez nindun engantzatu, eta horretik aukeraik ez nion eman. Baina bakit jolas hona ala, hainbeste jendek ezaten magu, hain jolas berezia ala argi dago. Baina zirako estinak eta pila bat, baina gero, borroka ja, zirela bueltaka ibili eta, mentzan eri saia ite jaten. Egiz da hori, ez tala mundu guztientzako bideojoku motie, eta ulertze dute, azkenien oso geldoa da, oso repikakorra, denpora gehizien da, baliabideek biltzen emote dozu, eta gero horrek noiz erabili itxeroten edo. Baina, beti ikusuten zin hori, historizek arrapaitxe zaitxu, eta eurera tiretzen dutxu, ez? Beste modu batera gozatzen duzu joku hau. Baina nik ustot bigarrena, naiz eta bardina izen, oinarri berbera mantetzen dugu zen, apurotu hobetu indabe, nik ustot leku klabe batzutan, leku gako batzutan, eta apuroet gozagarrez haue eitzen da. Orduen, ziklo simplia, esan dugu moduen gogoikarrez izenleik batzuntzat, baina esploratzie eta ordainzari honek, altxorrak, sekretuek aurkitzie, gozagarrez edala esan bier da. Zeba, azkenien, ipatu dugu zen armak, tresnak edo armenak hobetzeko gai izango gara holan, aurrien agertzen zaizkigun oztopo horreri edo erronkari aurre eitzeko eta erosoago gainditzeko aukeriegaz. Gero adibidez, sendatzeko, zaurizi sendatzeko lehen laguntzako poltsak edo bombak sortuko dugu, artisatua sistemaren bidez, eta horretarako derrigorrezkoa da, ipatu dugu zen baliabide honek biltzen jutie. Eta egitze da, espado zuzen erabiltzen, beti gogaitxuko zaitxu, baliabidek hartzi edo ez duzu egingo ez ebez, baina behin erabiltzen aztezanein bombakaz edo minakaz, trampakaz, bestelako koktel molotofak eta lakoak erabiltzen hasi ezkero, beti dekuzu bierri zen hori ez gogoa duzek batzeko eta inguruniek esploratzeko azken finean. Ezaut, orokorri nahiko lineala dala, baina bai harritxo uste partea batek, eta ez dut ulertzen oso ondo zelan rutinan, zelan bideratu da ben. Ze, hasik erarantza, jokuen lehenengo orduetan, esango neke, dau pasarte bat, nun mundue, ez da mundu ireki zen bilakatzen, baina alako mundu semi-ireki anti baten sartze zara. Kokaleku zabal bat da, hau zeharkatzerakoan nahi dugun bidie hartu aldugu, bigarren mailako misioak da, solako, kasu honetan Seattle hiri zen kokatzen da bideojokue, eta daiko golako Seattleko mapatxu bet turistana,
eta bertan, gure protagonistak marketan doaz igual egin duzun aurkikuntzak, zazara joan etxe batera, eta topeta duzu ohar bat imagina. Eta dinotxu, ez dakin nungo txokoan edo etxien, alako gotorlekuet edo altxorren bat edo lo que sea, eskute da bela. Eta orduen, markan hori mapan apuntan doaz, beste zabalera edo beste kutsu bete moto etxo joku eriz, ja, badeko zuen misinio nago ziget, baina bigarren mailako misinio batzuk urtean doaz, eta nahiko mapan dize da, saldigani esoaz esploretan, niri pila guzti jaten pasarte bat izen da, eta ez da barriro ez da buelakorik joku osoan, eta pilo harritxu ez, jokua zikiran ikusten duzu, hainbat ordu alzaragoen bertan bueltaka, eta oso zain jute da, oso pila oseitzeko eta apurbete prestetako, ez, datorrenerako prestetako. Baina gero hostien barriro buetetan da modalitate edo jokarretezun lineal horretara. Asko guztia datela, baina asko harritxu uste bai, hori, niotena. Alako aldaketa bat egoti eta gero barriro ez errepikatzie. Eta, penien moste, ze joku osoan zier geratzeza horren pena horregaz. Zuk uste, Lander, zerrek enkajatzen dio beto jolasari eta historioari eta pixan mundu semi erdi ireki hori izatea edo orain arteko formula beti izan dena linealtasun hori mantentzea? Jo, gero, justo ni binaz remastered bertsioan ez, apur eduki barze dekozela, eta garatzaileen elkarrezketak eta adierazpenak eta dekoz, hor sartun da, kaneralako los levels deitzen diren pasarte, argitratu gaupako jokuen zatizik dauz, eta bertan garatzaileek entzuten duzuz, justo komentetan, atalauken du gendun, ze erritmoa apurbete geldotu itzen ban, da historizek aurrera itxe gure gendun, eta bar. Eta suposatzen horregatik izango dela, sartu biela parte semi-ireki hau, eta gero esan biela, venga, metik aurrera ez, ze bestela denbora larri gabiz galtzen. Baina, niretzako, igual, ez da izetan izan biharte Last of Us egaz, baina antzeko joku baten olako zuzerrik guztiek pila, ilusio pila gozten, zen nire ustez alderderik honetarikoa izen da, historizek endute, gero historizoan zati potentiek horrek gogoratuko dugu, seguruenik, baina oso pasarte hona iruditzi bate. Igual spin-off bat eiteko balio izan dezak pixat mundu irekia gora. Bai, unibertso horretan. Ez dakit, beretan, ni asko harretxi beste, da, igual beste momenturen bat aproposago izan zen, ausartzeko, baina apuruet historizo arranketan hasten danien, hor izten dutxue, denporatxue, mekanikak probetako, ibiltzeko zure konture eta betiko beste lagun bategaz oazkasunetan, igual euren arteko harremana apuruet sendotzeko eta zu barneratzeko horretan, igual horretarako balizo du, baina hori faltan bota izot antzeko zozer egotie. Hau dana, esplorazioari dagokizonez, baina, azelan ez, ezin aurkako topaldi desberdinik ongo dire, tiroketak eta bestelakoak, arerio motaren arabera desberdin aldizenak, ez? Alde batetik, gizakize dugu gizakizen kontrako tiroketak, edapurruete isil gordeka ibiltzeko pasartiek, eta, The Last of Us, zombizen historizo bat alez, Cordyceps onjoan kutsatuen kontra ibilko gara. Orokorrien bizizetan antzeko proposamen agartzen jaku, isil gordeka hasiko gara normalien, tiroketak badauz hasikera batetik, baina gehiago dire parte sinematiko antzat esango dugu, normalien itxiko gaitxue eskutuen, maiartien edo alako txoko hartien ibiltzen. Asko nabari da Metal Gear Solid sagi gaitzik ikesi da biela, Snakeen sagako mekanika eta kutsu asko hartzen deko The Last of Us part bi honek. Eta orduan alba da topaketa guztizek isilpin gaititze da honena, baliabiderik eta bizirik sautu gabe, aurrera itzeko, azkenin hori da proposena. Eta egize da, gune mugatuetan egon arren, imagine alde, egizan aniztasun handiza dago, ezen lehik ez bulegoak, etxiek, irisetako alako apurtuniko guniek, apurtutanetari dau, egiz izan. Baina, askatasun sentipena oso modu egokitzen lan dute dau, ze dekogu alde batetik vertikaltasun handize, baina baitze, modu batera esatirren, horizontaltasun handize, bai. Aurrera gora eta bera ebilko gara, pasarte pilo daun nundik sartun eskute, olako zirrikituek erabilaldo guztinak basiztu bizitzen ibiltzeko izkutuen, alde batetik bestera. Oingo honetan, itxun dute ibiltzeko aukeri dugu bai, hortik Metal Gearren zera antzikotasun handizek igual, alako leku txikizatik sartzeko, apurbete bedarra hartien eskutuen egoteko. Eta hori azkenien, iruditxate isil gordeka ibiltzeko parte honek, eta sigilo hau dana,
oso ondo erundu dauela, oso jokarretasun ona iruditzu bat, zeten zin hori diko zuen pola guztizen, ganera, The Last of Us da oso violentoa da, harrapetan dozu nien txarren bat atzetik, aiztoa sartzeko edo, alde batetik ondo sentiarazten dutxu, bestetik gero esango dugu, beti deko zu bilur hori edo pena hori, ez? Baina oso joku violentoa da, eta egiz izan sigiloan alde hau oso ondo erun dabe. Baina, harrapatzen dozkuen nien, tentsinoak goraingo deu, eta ja tiroketak hasiko direz, besteko metodoak badeko guz. Nahiko armategi zabala deko guen honetan, munizioak itxi orokorrien, barriro baliabideek biltzen jutien honetarako dabe bai. Orduen, tiro bakoitza garrantzitsu dela esan behar da, armategi zen pistolak, rifliek, metraietak, eskopetak apurutanetarik dugu, eta ondo dauze, gameplay zebera, tiroketan apuntatxe sistema hori eta arman sentipena oso zainute dau, euren pisu edekie, tiro bakoitza boteretsu da, ganera gore maila oso altu deko, esan dugu moduen, oso violento da joku eta igual, askopetiega zerremetan dugurien zombi bat edo pertsona bat, dan hau dola urtengo da, PC-ko bertxinuan, guztiot lehengo partzitan ondino konpondu berek egozan, baina bere solako sistema gadekien aldozuz gorputzen adarrak apurtu, odola hor txorrietan hasten dire, eta oso zainjute da hori dana, eta oso potentia egizan ikusteko. Barriro, alde batetik, ikusgarri da, eta berotu itxiz haitxu, baina bestaldetik, depora guztien zauz, gorputxarragaz eta txartopasetan eitzen zabizen guztiz egaitxik, igual jartze oso balako mina bat, eta nizarakit txakur bat dekozu batzetik usentzen, eta txakurrek guztiz erremetan dozu, dana odola alde danatatik, igual zabaira heltzen da, eta zabaitzik tanta jeusten da abiz odolanak, eta hori dana, tal tekniko aldetik pasada bat, oso zain jute dago. Inolako animalerik ez du mingik jasan, honen garapenean. De hecho, YouTubeko bidez asko gonez ikusten hori zen, jentie Isil Gordekako atal honek alik eta hobien gainditzen, eta bar, oso ikusgarri ze dauz. Eta ikusi behin da barrera aipatzen da bela, animaliz maitaliek eta adiz, justo txakurpillo helikotaz bidiz honetan dela, alako duzen. Joku batzutan ez da bekentzen asmi-asmak, aracnofobia dela eta, aukera bat, Hor famatu izan estena bat, ez da hilelengoa nazan untxi batena gezi batek harrapatzen dula edo, ez? Ez dakiz hilelengo jokuen da, noen giza bat oste God of War, God of Warren bai egotezan parte bat orein bategaz, izatu inberzen dule, eta Atreusek espangure, eta bar. Igual hilelengoan begotezan alako zuzerre, The Last of Usen, oiniztiko gogoan egiz zen. Baina, hau dana, tiroketari dago gizonez, oso zan jute dagoela esan dugu, baina beste borroka mota batzuk beba dauz, ze palak bukatzen dizenien kolpeka zibirko gara. The Last of Us originalien begotezan apurtxu betonena, baina bigarren jokuen gehiago edatu da zain dabe. Olako saieste mekanika simpletxu bat dekogu, bezalari kolpi datozen nien saiestu eta gu kontrarazo bat eitzeko. Barriro oso simpli da, baina oso ondo erundu dauz, animazioak horren ondo dauz, kolpe bakotxa penetan sentitzen duzu, batez be, dikosunien bateren bat edo maiuren bat etxatxerik joteko. Eta kasu honetan be oso ondo erundu da hori, guztien norbaitek aipatzen da bena, bortizkeri deserosoa hori zezelan garatzen dan. Barriro, zauz borroka baten kolpeka da, beste hiltzen dozu nien, berotu itxizara, ondo sentirazten dutxu, baina aldi berien ikusten dozu kaliade guztizegaz, kriston kaliadegaz, zelan sartxo itxasuna izto bat, amatik edo, da buruete kontrastien joku bet zentxurretan, da oso ondo garatu dabe Naughty Dogak egiz izan. Portitxek eta gogorrak esango dire duelu honek, zaro doltxuek esan dugu moduen, eta gorputxaldi txarragaz itxiko dozkuenak. Ze gogo txar hori da apurbete gidoiari lotute egongo dana une oro. The Last of Us 2 historizoa gogorra da denpora guzti zen. Eingo dugu zenak ikusgarrizek eta zirraragarrizek dire, baina jokuek argi izten dozku. Pertsonaizek egiten dabezenak ez dire ospatzekoak, gure protagonistie aldugu pentze etzen dabezenak etxeko arrazoi edeko zela, baina atzetik denpora guzti zen dekogu sentipen txar hori, ez da? Niretzat, markatu, bukatu negozu, saldea. Ez esan da, baina. Nik uste dut, hori dala, oso zilegi dala. Kare fikziozko historio bat ikusten, eta askotan, zineari ero onartzen dut egon gauzak, ez dut agus onartzen bideo joko, eta ez gaitik, ez? Azkenean,
hori, eramaten zaitu gidoia, kausa batzuk egitera, eramaten dau protagonista, zuzare pixkat hori gidatzen, bueno, osea, benetan bideratuta zare hortara, eta gertatzen dira gauza batzuk, zuk igual ezin joanak egingo, ez? Baina, rol bat interpretatzen zabiz, egoera konkretu bada, eta gainera beste pertsona bat. Eta historiak hori azaltzen duzu, gogorra da, eta hori sentiaraztea nahi dabe. Esaten dut, ez da nahi esatia zu horrekin guztizado zarenik, eta ez, eta askotan, botatzeko jeitazko honi, pelikuletan gauza oso normal bat izan leikenean. Bai, eta pelikuletan kontrakoa beruten da, hau untxa epatzen gabizen guzti zeruten da, baina nik uste dut bideojokuen arloan ez tala horren beste landu. Badauz, jokue, gero ez da gehiago, bat ez be indizek eta alakoak. Baina airuko itzen kasuen, tiro jokuek edo biurrezkoak edo izenien, normalien hau ez da, arlo hau ez da holan lantzen. Eta justo The Last of Usek etzen da hau jente pilatek aipatu dugu eta jokuen nahiko ezagune da, baina adibidez NPC-etanak, beste gizaki denak izena dekiez. Osa, bakoitzak bere izena deko, eta horren adibidez, hiltzi oso tipo bat, da bere taldeko batek topetan dugu hile, eta bere izena oiuk hasten dire, negarrez edo, eta horrek beha apur bete sustatu itzen dugu, aipatu duten dana, denpora guztien zabi sentitzen, joder. Hemen danak hiltzen, baina alkarren lagune dire, ezagutu itzen dire, eta zozer txarto itzen dabil, eta hori bultzatze dutxu, pertsonaizek be, sinematikatan horren inguruen apurret ikusten dire, bueltaka. Orduen oso gogorra da zentsu horretan, eta ez da mundu guztizintzako moduko jokuenik. Nahiko txarto paseo jokuen egaz, da bukatu guztien behor bueltaka etxiozterik izan. Oso lan dute zentsu honetan. Azken finean, aventura narratiboa da, The Last of Us 2, sinematikak eta pertsonaizen arteko izketaldizek, lehen epatu dugu moduen, erabateko protagonismo hori hartzen dabe sarritzen, teknikoki eta artistikoki ikaragarreze da, naiz eta 2008ko joku izan, gitzi gongo dire parera, egiz izan, animazioak, modeloak, argiztapena, kokaleku bakoitzaketekon kalitate eta zaitasun maila hori, pasada bat, harritxute izio ez da egiz izan. Eta, atal tekniko oso garrantzitsu da, baina, esan dugu moduen, joku honetan, gidoie da garrantzitsuena, eta parera dau, esan dugun guztizen parera dau, maizulan bada zentsu horretan, bideojokoen mundue jarraitzen dozunok, Elin aventuriri buruzko polemikak ondo zagutuko dozu ez, jokue kaleratu zanien, oindela 5 urte, sekulako kritikak jaso bazan, batzun aldetik esango dugu. Baina, argi datoz, nundiak... Kritika onak be bai, ez da? Onak asko. Onak be bai, baina gozan alako mugimendu The Last of Usen kontra, eta japein gozatu dutela historio honetaz. Segurazki, orain serieko pertsonaiatik, eli egiten dunatik, ari diren zalaparta motatzen nahi dian pertsona berdinak izango dira. Bai, bada. Eta tinosune haritz, seguren ikatzien bardinek egongo dire. Baina nik uste dut, ben ja jogatute, aldot esan, atzien dauena zagutute, historizonek gauza asko eta larrei ondo itzen dauzela. Aipatu duten danan ari edoa ez, apurbet, eta hortartien emakumezko asko saltzen da bezala, eta horti datoz kritika da tonteri hone danak, baina ez jokuen historizoa benetan, oso ona da, ez badan behai, ontsa da aipatu dugun danan ari ez badan jokatute be, nik animatu itxe zaitxuet, ikustera behintzet, zentsu horretan joku gitzi dauz, gaur egun gitzi egoan olako mai erakusten da bena, eta aspaldi bideojoku batek ez tozela horren gogor arrapetan, bere historizo aldetik. Orduen alba dozue, saiestu spoiler danak, saiatu garbi heltzen, ekitzetele saiegaz ez da larreza, baina jokue... Ia, berandu. Ander, berandu. Oso ondo da zentzu horretan. Nik uste dute, lehenengo denboraldi jokuko gauzasko moldatzen bazen bere modure, eta hobeto ditzen ban, baina bigarrenak esango nek ez, historizo orokorri izan dagoen konteta eta flashbackan kontu da zelan daroien jokuen hobeto dau, nire ustez. Berdina entzun dut, eta, esan dut, baina, pentsatzen dut, jokua hainona danean, zuk telesaia disfrutatzen badozu, eta gero jokua berriz disfrutatzen badozu be, ondo ongo dela. Bai, hori zalantzari parik, baina adibidez nigonaz ikusten, pentsetan jokue bukatu aurrete, joku azkenengo parti negonazela, ez dutela spoilerri jango eta holan, baina bai egon dire guzatxu batzuk. Eta gauza horrek nik uste jokuen nahiko hobeto kokatu da bezala, gizau impactetan dutxu, edo beste modu batera hartzen duzuz, telesaien baino. Oda, lehenengo jolasteko eta ero telesaia ikusteko. Bai, ni ustez bai.
Bizitza... Ai, ez da horretar esan gaur egun. Eta hau dana, kanpaina orokorrari dagokizunez, ze aipatu da moduen remastered berzioan egonaz jokatzen, grafikoak apurrotu hobetzen deuz, baina interesgarrizago da dakarzen beste berritxasunek. Modele barrize da aipagarrizena, No Return edo itxulerarik parik, roguelike joku motie gehitxu dabe, emoten dugu. PlayStationeri azken aldizen, azpigenero hau asko guztain jakilaz, God of Warrek eukiduan DLC Valhalla izenikoa, Returnalek eta oin esteneko dan, nazgo garatzen izan abaz, Saros uste dala, nazgo garatzen, baina, bueno, roguelike elementu bastante erabiltzen da bez. Eta The Last of Usen No Return horrek, purget hori jarratzen dugu. Arcade estiloko partida motxak ikusko duguz, oso nahi irutzete orgorrien, tiroketak dirien nagusi bertan, danadak sinora bideratute, baina hausasko gunietan misio desberdinek proposatuko dozku ez, besterik barik igual, danak hiltzie, edo epenmuga baten barruen bizirautie, baina aldi berien, hori, roguelike genero honen mekanika edo proposamen asko biltzen deuz, personaia desberdinekaz kontroleta jokatute, bakotxa bere abilizizikaz edo bere armakaz, eraldatzaiek edo modak dekoguz partida bakotxien, erronka desberdinek, aukeratzeko ibilbidiek, orduen osoan hitze da, desblokeatzeko gauza pilo dekoz partida bakotxien, gauza desberdinek desblokitan ebiliko gara barriro arrapeta mantentzeko. Orduen asko guztiak zentzu horretan, baina bai badagize apurut geldoain leikela, ze partidin arabera misio bakotxa edo topaldi bakotxa nahiko laburra izen leike, eta gero enberdugune da basera itxuli, basien karga pantalla bat egongo da, horra itzultzeko, basien gure tresneri ze hobetzen ibiliko gara, gure pertsonai ze hobetzeko pilulak hartzen, aburbet ez, gestin hori eitzen, eta gero aukeratu behar dugu urrengon bizinoa, barriro beste karga pantalla bat egongo da, eta hor, izen birko zana modalete bat tita ibiltzekoa, apurbet geldotu ditzen du. Baina, bueno, hori tontakari bada benetan, eta oso modalide politzen jate orokorrien, naiz eta The Last of Us beraz guzte, jente askori enkantze arrape aldotxo nahi izan. Orduen, azken finien The Last of Usek labur bilduz, bigarren honek lehengoa baino gehiago arrape dozte, lehengoa oso no dela iruditzeate, baina bigarren historizoa areo bile iruditzeate eta jokardezen aldetik bek usasko hobeto itzen deuz. Ordu, azken finien, personaizien arteko harreman horrek, erabakizek, lantzen da bendana ikaragarzi iruditzate, airuko itzen artien oso gitzik itzen dabe hau, esan duten moduen. Eta hori ze, badakigu oso modan dagoela The Last of Us, mundu guztiz da guntxe barrenatute, baina lan dabe, alba dozue probez, bigarren The Last of Us hau ikaragartzea, oso ona da. Ondo. A ber, astea hartzen dugun. Zenbat ordu esan duzu, eraman dutzula? Nik izango neke, 30 bat kanpainarako. Dana lortzen zaietu naz, igual ez dut lortu, baina patxadien hartute, lasareza jokatute, oardan anbile, altxordan anbile, orduen 30 bat ordu esango neke. Vale. Lander galderatxo bat. 50. Aipatzen dugu, jokagarritasuna, aipatu dugu, grafikoak ere, remaster edizio izan da bastante ondo, bere garaien aipatu genuen ondo zegoela, historioare, zer esan. Asko ez da gitziten, eta igual ez da bere puntu fuertea, soinu banda ze mozkoa? Ikaragartzeko bai. Baitare? Vale. Bai, oso soinu banda hona dago, eta ganera musiki egazbe asko jokatzen dugu, bere protagonistiek gitarri joten dugu. Eta horregazbe, badau beste gozatxu bet, ze, gitarri joteko aukereik oso jokuen bertan, animazioak superlan dute, benetako abestiz joleik ez, da jentik bidizoak ez? Bai, ikusita dauzkade. Eta oingoan endabena da, remastered honetan, gitarra antzeko beste instrumentu gehitxu hau batu, edo nos joteko aukeri emon, beste menu baten. Eta horregaz batera, azkenin musiki garrantzi asko hartzen dugu, protagoniste badeko esperantzako oso kutsune izena bestizek eta taldiek, horretan sakontzen dabe. Eta bai, alor horretan be ikaragartzea. Vale, ondo dago bai. Eskerrik asko Lander, analiziatik. Desde luego... Bai, betiko bezala gogoakin lagatzen gaitzezu. Bai, nahi bati bat, berplanteatzeit, berriz ezotioten The Last of Us lehenengoai aukera bat eman behar, abarren gantzetzen haun, eta hartara bi jolasak ibiltzeko, ze, jode, bakit, nezitan eiz klik hori egin bere momentuan, bakit jolas oso hona dala, hortaz pena bada
ezin disfrutatu alizatea, baina, bueno, saiakera bintzat emango dio, desde luego. Baita, bestela bentsetan, engantze zarren aurrera etxen saiatu, igual horren beste denbora hartu barik, baliabideanak hartu barik, ez dugu zuzetan nahi, orduen alzuen aurrera, eta ja azkenengo aukerie, YouTubera joan, eta bertan ikusi. Baita, hori bai. Ez, esango nek adibidez, ilargik badeko zela, hor euskiraz batzuk, orduen nahiko Da beira, bali. nahiko politizilik, Arrazoi hor. Bueno, gaurko zenbaitu zaigu. Bai, gorbe luzatu gara, ziken ikustot honegaz agur esateko ordu heldu dela. Eta aipatu dugune, datorren hastien ja berotute bilko gara aurkezpenakaz, udako aurkezpenakaz, osake segurunik horregaz nahiko dugu berbetako. Eta eskerrik asko entzuten egon zarien dan hori, eta horrengo astera arte. Hori da. Hori da. Eskerrik asko eta egongo da. Jo.